1813ko Sarraskiaren 200 urte bete zirenean, milaka donostiarrek militarren eskutan sufritu zuten bortizkeri ankerra ezagutarazten saiatu ginen. Eta urten, asmo berdinarekin gatoz. 1813an gertatutakoa argitu eta Sarraskiaren biktimei zor diegun oroimena eskaintzea. Iazko ekitaldia baino xumeagoa izango da urtengo hau. Baina Donostiako historiaren mugarria izango zen gertaera lazgarri honen oroimena, urtero auzoko kaleetan plazaratzeko konpromisoa berretsi nahi dugu. Joan den ostegunean, Santelmo Museoan, interes handia sortu zuen hitzaldia eskaini zuen Iñaki Egaña historialariak. Bestalde, San Bizente Elizako esietan erakusketa bat jarri dugu 1813ko gertakariak azalduz. Ekitaldi honetan, antolatu ditugun bestetan bezala, orduko udalbatzak jasotako 79 lekukotasunei eman nahi diegu indarra. Hauek baitira Sarraskiaren frogarik garrantzitsuena. Hauek demostratzen baitute zein ankerki erabaki zuten militarrek Donostia txikitzea, erretzea eta bortxaketak egitea. Hauek baitira Sarraski hartatik bizirik irten ziren donostiarrek ondorengo belaunaldien ezagutzarako utzi zituzten testigantzak. Eta orain, Izarne kantatuko dizkigu Beñat Gaztelumendik egindako bertsoak. Aurrera Izarne. Urterik urte abuztua da, eta aurten ere berdin, 1813
Donostiko hirian 1813 urtean. Gure herriak inoiz ezagutu duen tragediarik latzena. Mundu zabaleko ezbeharren historian parerik ez duen tragedia sufritu dugu. Grekoek Troia txikitu zutenekoa eta erromatarrek Jerusalem birrindu zutenekoa gogora ekartzen badizkigu ere, Donostian gertatua ustez gure aliatu eta lagun zirenek eragina are lazgarriagoa izan da. Gure samina Sarraski honen egileen belarrietara heldu dedin, nik Miguel Gogorza, Donostiako alkate naizen honek, zera adierazi nahi dut. En el mes de agosto de 1813, tras la entrada triunfante de la Armada inglesa que nos libró de la ocupación francesa de 5 años, el ejército aliado incendió nuestra ciudad. La soldadesca desenfrenada cometió todo género de atrocidades y desmanes: saqueo, incendio, violaciones. El saqueo duró varios días y los objetos robados eran vendidos en pública subasta delante del cuartel general inglés. Imploramos a nuestros aliados la ayuda para detener el saqueo, pero no solo no frenaron la catástrofe, sino que la negaron. Mientras veíamos con nuestros propios ojos el horror de la muerte y la destrucción, los diarios españoles e ingleses enarbolaban la bandera del honor y de la victoria. Cuando los vecinos se acercaron a los periodistas relatándoles el horror y señalándoles a los verdaderos causantes, estos periodistas les daban la espalda, huían, para seguidamente escribir al dictado del general Wellington y el mando aliado. Un gran embuste. Gaur, 1813 urtean, Donostiak denetan zorigaiztokoena den hiri honek hemen gertatutakoa jakinarazi nahi dio munduari. Eta horretarako Juan Pedro Arizpe Donostiako epailea izendatu dut, hiritarren testigatzak bildu eta haiek ikusi eta sufritutakoa paperean jaso ditzan. Mundu osoak eta hurrengo belaunaldiek jakin dezatela zer gertatu zen egiazki Donostian 1813 urtean. Herritarren testigantzak egon dira urte luze hauetan, ordea. Dokumentu garrantzitsu hau ez da
ezaguna izkutua egon delako. Dokumentu hau 79 herritarren testigantza zuzena hartzen du, horrek daukan garrantziarekin. Aste bateko sarraskia eta bertan jazotako hilketak, bortxaketak, General Castañosek Donostia suntsitzeko eta herritarrak labanak pasatzeko agindu eman zuela lehenengo eskutik esaten dute testigantza horiek. Neu alkatean nintzela jakinda, biziak kentzeko mehatxua egin zidaten maiz. Bertan, zerraldoriko nintzela zierto izan nuen nik beti. Lepotik heldu eta etxetik atarazi ninduten. Aberatzen etxe bat erakutsi nizaien behartu ninduten. Emakume eskonduak, alarbu zintzoak, Virginiak, neska eta neskatxak, emakume edadetsuak, denak bortxatu zituzten. Esaterako, soldaduek etxeko ganbaran 3 neska bortxatu ondoren eskakera zulotik bodegara bota zituzten eta korpuak behe hartantxe irentzi zituzten sugarrek. Setiatzaileek eragindako sua piztu aurretik hirian ziren 500 eta 93 etxeetatik 36 baizik ez dira salbatu. Egun aurratzean, kanpoi hartan neska gazte bat ikusi nuen, barrika bati lotuta, larru gorria, goitik bera odoletan, eta baioneta bat sartuta aldeik alde. Karabaila izan zen. Gerora, zagondu zenez, sargentuak esan omen zuen, horren erruduna etzela tropa, agindu eman zuen amezik. No, zue generala, Castaños generala. Vi que aún continuaba el saqueo y hallé un montón de conocidos y amigos que salían de la ciudad en el estado más deplorable, desfigurados, desarropados, golpeados y heridos, de quienes supe que la conducta de los aliados en la noche anterior fue la más atroz e inhumana. Inguruetako etxe guztietan emakumen negarra duen eta oihuak aditu ziren gau hartan. Beren izenez deitzen zieten lagun eta gertukoei etor zitezen soldaduen atzaparretatik askatzera, bukaera gabeko martirio hartatik salbatzera. Zute hori ez zuten frantsesak egin, ez? Legez zugarrak ikusterako haiek gazteluan zirelako. Aliatuak izan ziren zuen maileak. Neronek ikusi nuen aliatuak kalez-kalez zebiltzala, pospolak eskuetan zuen maten etxeei, eta areago, San Bizenteko elizako kanpantorrei ere. Horren zati bat eta tenploren eskuialdeko behealdeko ginabeak kizkalien ziren. Baina militarraien ankerkeria eta jokabide zitala, muturreraino iritsita, 2 soldaduren artean, 3 urteko ume bat hartu eta bitan banatura izan zuten Trinitate kalean. Oí a los portugueses decir repetidas veces y a muchos que tenían orden del general Castaños para abrasar a la ciudad y matar a todos los habitantes. Ondoren, soldaduek emakume guztiekin gozatzea erabaki zuten, hiltzeko mehatxua egin zieten Andreei, eragozpenik jartzekotan. Zitalkeria hori salan guztion aurrean sufritu behar izan genuen. Badakit eta gainera Neronek ikusi nuen. Hiriko batean bertan eta inguruetan zerbait ateratzen zuten herritarrei aliatuek lapurtzen zietela dena. Que me es imposible describir los horrores, atrocidades y violencias que los aliados cometieron aquella tarde, en su noche y al día siguiente. Que las mujeres fueron violadas sin respetar la anciandad y la niñez, pues que 2 ancianas que conozco lo fueron. Memoria historikoa errekuperatu, hori da helburua. Gezurrak argituz eta itzalpean dauden informazioak atera behar ditugu. Hau da urten lortu behar duguna denon artean. 1813ko gertaerei buruzko memoria historiko errekuperatu eta abuztuak 31 behar bezala oraitu.
Sarraski guztien gainetik herri bat gara. Gure oroimen sentikorrena 1813an sarraskia jasan zuten donostiar guztiok. Bortizkeriaz idatzi zuten herri baten historia, hilketa eta bortxaketa zen eguneroko ogia. Askoki esi utzi nahi zuten gure arteko Donosti zena deseginda dago ia, baina bi gauza geratu ziren, jendea eta memoria, jendea eta memoria. Ezkutatzea bizirauteko, horixe zen esperantza, setio luze batek atzetik ekarri zuen bengantza. Historiako sarri begiak joaten zaizkigu izen handien ganantza, baina hori da tragediaren egiazko testigantza, egiazko testigantza. Hoy, más de 2 siglos después, recordamos a nuestras vecinas y vecinos, anónimos y desconocidos, con emoción. Hoy, más de 2 siglos después, recordamos a nuestras vecinas y vecinos, anónimos y desconocidos, con emoción. Con la emoción que nos traslada a sentirnos a solo unos metros de donde vivieron y sufrieron aquella tragedia. De escuchar y transmitir el eco de estas palabras con la misma intensidad que ellos oyeron temerosos del rumor de los cañones. De revivir en nuestra memoria la angustia de su futuro inmediato, el aullido de la guerra, la destrucción. Ha pasado mucho tiempo desde aquel 1813, han cruzado las guerras nuestra ciudad, hemos revivido las tragedias. 8 generaciones desde entonces, algunas más agraciadas que otras. Aquí estamos, sin embargo, recobrando su presencia, notificando la existencia, incorporándola al presente. Porque ese salitre del mar Cantábrico que nos infunda el semblante, esas gaviotas que revolotean a la llegada de los barcos del puerto, ese perfil que nos cobija desde el castillo del Burgo, esa brisa que ingresa mañanera desde la ciudad, ese pasillo más o menos azulado por el que desfila la ironía, ese. Y entonces, y el de ahora. Porque esas zozobras a veces inútiles, esas alegrías festivas, esas ilusiones radiantes, grandes y pequeñas, esos amores de juventud y de vejez, esas cuadrillas que nos revelan el inmenso valor de la amistad, esas noches de invierno eternas,
aquello que escribió el notable pregonero de Donostiarra hace ya 200 años. Aunque el mundo sepa lo que nos ha sucedido. Y fieles a sus palabras, aquí estamos, muchos años después, apenas un instante en ese recuerdo caprichoso que ha construido el mar y la tierra y que llamamos Donostia.
Eta hau da, orain arte, ezkutatu zaiguna. Ezkutatu nahi izan zaiguna. Hau etzen, lehen aldia izan, imperio batek herri bat indarrez desagerrarazten saiatu zena. Ez da azkena ere, zoritxarrez. Munduko historian adibide asko ditugu. Gernika, Hiroshima, Palestina. Herriak suntsitzen saiatzen ziren eta saiatzen ari dira, gaur egun ere. Modu desberdinak erabiltzen badituzte ere. Baina gu aurrean aurkituko gaituzte. Herri honen benetako historia ezagutzera ematen. Historiatik ikasten gure etorkizuna eraikitzeko. Bihar ere kalean izango gara. Erakusketarekin batera informazio eskuorriak banatzen. Eta irailaren 6an, arratsaldeko 7etan, Santa Mariatik abiatuta, abuztuak 31 kalean zehar ekitalditxo bat burutuko dugu. Bertan, besteak beste, gogoratuko dugu aliatuek Donostia suntsitu eta donostiarrak bortxatu eta erail ondoren errenditu ziren militar frantsesak irailaren 8an Donostiatik nola irten ziren desfilatzen, arma eta guzti, eta ore militarrekin. Orain, ekitaldia bukatu ondoren, 2 proiekzio ikusteko aukera izango duzue. Lehenengoa, Navarralde elkarteak egindakoa. Donostia 1813 hiru imperioen biktima. Donostia, biktima de 3 imperios dokumentala. Ordu erdiko iraupena izango duena. Eta segidan, joan den urtean, hemen burutu genuen herri antzerkia izango da. Ordubeteko emanaldia, gutxi gora bera. Zuen gustokoak izango direlakoan, Gabon eta mila esker zuen arretarengatik. Eskerrik asko.